Leike marka pandemia garaian sortu genuen, egia esan nik ez nuen josten ordura arte, eta josten hasi nintzen amak zeukan josteko makina txiki batekin, ikusten nuelako gai izan nintekela osagarri txikiak sortzeko. Eta orduan poliki-poliki josten hasi eta hainbat kontu aurrera atera eta gero, erabaki genuen marka bat sortzea. Eta marka hori txikia sortu zena txikia izan zen, eta naiz eta nik gehiena josi, izan nuen ama laguntzaile. Eta gerora beste kide batera izan nuen gaur egun Leiken ez dagoena. Baina amak jarraitzen du nirekin oraindik ere sorkuntza prozesu honetan. Batetik oihalez osatutako osagarriak, eta bestetik artilez sortutako osagarriak sortzen ditugu batik bat. Osagarriak esaten dudanean, giltzariak, poltsoak, turbanteak, mototxekoak, lepokoak, bai artilez eta bai oihalez sortutakoak, eta holako gauzatxoak eta poliki-poliki, ideia berriak sortzea ere helburua da, eta udara honetan adibidez, poltso berri baten egitura edo patroia atera dugu, eta poltso berri hortan aritu gara buru belarri. Nik beste lan bat daukat, baina honi gustua hartuta edo gustura aritzen aizenez, poliki-poliki sorkuntzari denbora gehiago ere eskaintzen diogu. Egia da zaila dela ofizio bilakatzea, nork daki etorkizun batean ofizio bilakatuko den. Izan daiteke, aukera hori ere mahai gainean jarrita egon liteke, ez dugu esango daukagu, baina izan daiteke aukeratako bat. Baina egia da oso zaila dela, sorkuntzatik elkarbizitz sorkuntza ofizio bilakatzea, eta esparru honetan ere etorkizun ziur bat eukitzea. Izan daiteke tarte batean topatzea zure bide hori, baina ez dakizu inoiz nola funtzionatuko duen. Egia da, badaudela emakume sortzaile batzuk, elkarlanean aritzen direnak, eta euren artean, igual markak partekatu eta aurrera egiten dutenak, eta ideia polita izan daiteke, eta erabilgarria edo eraginkorra baldin eta ofizio bilakatu nahi baldin baduzu sorkuntza lan bat. Eta hori ere mahai gainean egon daiteken beste aukeretako bat izan liteke etorkizun batean, baina oraindik ere bide luze egin beharko da eta jorratzeko hainbat tarte eta arlo badauzkagu. Nik egia da ez dudala azoka askotan parte hartzen, azkenean lehen esan bezala ez da nire ofizioa, orduan nik ere eskain diezaiokedan denbora mugatua da. Baina egia da gonbidapenak eta izaten ditugula, asko emakume sortzaileen azokak izaten dira, eta nik uste dut baietz, indarrean dagoen alor bat dela, zaindu beharreko alor bat dela, eta benetan sustatu beharrekoa dela. Emakume gazte asko bere sormenaz baliatzen ari dira kontu berriak eta sortzeko, eta nik uste dut hor badaukagula non indarra egin eta jomugan eukitzeko kontua dela. Herrian argi ikusten ari garela, gero eta denda fisiko gehiago izten ari dira. Horrek herriarentzat daukan gabezia eta sozialki daukan gabezia kontuan hartuta. Alderdi negatiboa izan daiteke, teknologia berriek jaten dutelako behar bada espazio egitura fisiko hori. Baina, bestalde, edozeinek aukera handiagoak izan ditzake behintzat bere produktua ikusarazteko. Gero, saldu aurrera egin edo beste kontua da, baina ikusarazteko egia da horrek laguntzen duela. Zer dauka handicap handia teknologia berriak? Momentu hori elikatu behar duzun perfil badela, edo portal badela, orduan denbora eskatzen dizu, jakintza minimo bat eskatzen dizu, biziklapena eskatzen dizu, gero eta metodo berri gehiago daudelako, eta gero eta arinago sortzen direlako berrikuntzak teknologia berrietan, eta azkenean horrek zure denporan eta zure egunerokotasun horretan ere eskatzen du pila bat. Orduan, lehen esan bezala, ezagutzen ditut hainbat marka elkartu direnak eta espazio fisikoak sortu dituztenak. Bakarrik igual ezin delako rentagarria edo egin ezina izan litekelako
baina elkarrekin aurrera eramateak posibleagoa delako. Horrek aurre egiten dio teknologia berriei, eta zuzeneko harremana ere sustatzen du. Eta nik uste dut, norberaren produktuak ezagutarazteko egokiagoa izan litekela zuzeneko harreman hori. Eta horregatik azokak, guretzako oso garrantzitsuak dira. Baina teknologia berririk gabe ere, guk ez genuke izango espazio bat jendeari erakusteko ze izango genuken. Piskator dikotomia hortan bizi da sortzailean nik uste. Nik uste dut ezinbestekoa dela aliantzak sortzea, eta sinergia batzuk sortzea, bereziki emakume sortzaileon artean. Badaude batzuk sortuak eta beste batzuk ere nik esango nuke poliki bidan daudela. Batzuk maila handiagoan, Euskal Herrian badaukagu dinagu eta olako prozesuan sinergiak sortu dituzten emakumeen arteko elkarlanak. Guk eskualdean ere izan dugu, edo badaukagu aukera horrelakoak sortzeko, eta gero azoketan gure elkar ezagutza ere ezinbestekoa da. Elkar ezagutzen dugu, batak besteari laguntzen dio, azoka batez enteratzen baldin naiz besteari abisatuko diot, eta horrelako harremana sortzen da. Eta harreman horri esker, gero eta gehiago izan gaitezke, gero eta indartsuago izan daiteke emakume sortzaileon figura kalean ere, herrian eta kaleetan, eta horrek ere, aliantza sendoak sortzera bidean lagungarria diren pausak ematen laguntzen du. Egia da nik erreferente gisa, edo erreferenteak izan ditu dela familian joskintza eta kakorratz eta eremu hortan, eta horrek hasiera batean edo lehenengoko urte horietan besterik gabe nik naturalizatu nuen hori egite zutela, baina nik ere neukan horrelako interes propiorik, ez dut inoiz izan. Puntoren bat edo txikitan, berotxoren bat egite zuenean laguntzen nion, baina gero segiton aspertzen nintzen. Eta gerora ikusi dut oso interesgarria iruditzen zaidan aspektu bat izan daitekeela, jostea, sormena bitartez josiz, sortu, patroiak sortu eta olakoak egitea. Eta azkenean, erreferenteak nire familiako emakumeak izan dira. Nahi gabe, hori, naiz eta zuk garrantziarik ez eman, nahi gabe urteetan ikusi duzun lan bat egin dutelako. Eta hortik gainera, hortik dator Leike izena. Bai amama eta bai amona biak euskaldunak izanik, bakoitzak bere euskalkia izan du, eta bi euskalkietan erabiltzen zen hitza, batek Leike eta besteak Leike esate zuen. Orduan, bi horiek izan dira bateragune edo gure markari izena sortzeko edo izen hori egokiena izan zitekena ekartzeko. Joskintzari hasiera eman nahi dion norbaitek ere referenteak behar dituela, eta seguru nago bere familian behar bada ez amona edo, baina seguru nago emakumeren bat izango duela referente, eta bestela badira referenteak ere gure inguruetan. Eta nik uste dut, joskintzan hasi baldin bazara, jarrai ezazu. Ikusiko duzu nola prozesu frustragarria izan badaiteke ere batzutan noski. Asko laguntzen du, niri behintzat erlajatzen pila laguntzen dit, nire buruarekin konektatzen pila laguntzen dit, eta nik uste dut norbere espazioak topatzeko era ere izan daitekela. Orduan, nik animatuko dut mundu guztia, eta zenbat eta gehiago izan, orduan eta sortzaile sinergia gehiago ere sor ditzakegu, eta hori emakume sortzaileontzat beti izango da aberasgarri. Leikeko lan guztiak interneten daude ikusgarri, eta Leike beko marra elako Instagram kontuan ikus daitezke denak. Denak esaten dudanean, batzuk izaten da, askotan lehen aipatu bezala Instagrama elikatzea zaila izaten da, nekeza da, ni gainera ez naiz oso abila, aitortu dute naiz oso abila teknologia berriekin, eta lan eskarga hori ere, ez diot eskatzen nire buruari. Beraz, norbaitek zerbait ikusi nahi baldin badu ere, galdetza badauka mezu bitartez, bai Facebooken eta bai Instagramen, eta erakutsiko nizkioke egindako edo nahiko lituzken edozer produktu edo osagarri.